Leon, begira, beste oparitxo bat. Ia, denak prest daude. Enei, begira Napoleon. Nortzu ditugu nor? Gandasegi eskolako aurra dira. Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta aserretu dira. Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta aserretu dira. Olentzero kastoai belarritik tira. Lastanak, laizter ikusiko gara, ordura arte, txintxoak izan, eta euskaraz mintzatu, Euskaraz behar da berba, Hai, gehiagorekin eta gehiagotan. Maitiak, musu handi bat zuentzako. Asko, maite zaituztegu, ez da Napoleon, bota musua ba. Musua Napoleonen partez ere. Eta gogoratu, utxidazu zeuzer jateko eta dateko, Ardau pixkat, txorizoa, Napoleontzako ura, eta zer? Asenario bat inozu. Asenarioa dio, bizioso zu, ez daga Napoleon? Maitiak, agur, eta eskerrik asko, laster arte!